Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur asteazkena da eta ez dugu astunak izan nahi, baina urte berri on. 29 egun eta oraindik horrekin jarraitzen dugu? Atzo ere esan genuen, baina gaurkoan behintzat zilegi da. Gaur da Txinako urte berri eguna, sugearen urtea. Ilargiaren egutegia jarraituz, urtarria amaieraldean edo otsaila hasieraldean izaten da ospakizun hau. Urteko migrazio bidaia handitzat hartzen da etxerako itzulera. Sugearen urtea, 4.723 urtea da Txinako kulturan. Animalia sakratua da, jakituria eta botere infinituaren ikurra. Diotenez, oraingoa urte ona da norbere bizitza berreraiki, errebisatu eta transformatzeko. Urte berri hontako helburu eta asmoak aurrera eraman ez badituzu, agian hau da behar duzun seinalea. Tekan garrasia entzungo ez duzun arren, Deus berezik ez denen 25 sekundutan, lehen 25 pausoan lekuan, hirutan 10 segundura aurreratzen eta ez du Deus esan oraino. Batek daki Asiako txoko batetik beste batera salto eginez, gaurko egunez, Malasiak desagertutzat eman zuen Malasia Airlineseko MH370 hegaldia bidaiariak hildakotzat emanez. 2014ko martxoaren 8ko goizaldeko 12:40 ateratzen Kuala Lumpurretik hegaldia, 6:30 Pekinen lurreratzeko asmoarekin. Goizaldeko ordu 1:22 aldera, trafiko kontrolekoek seinalea galdu zuten hegazkina Vietnamen sartzera zioala. Hegazkinak norabidez aldatu omen zuen Ozeano Indikorantz. Hori izan zen jasotako informazio bakarra. Horren ondoren, etzen sekula ezer gehiago jakin. 2015 urtean, Ozeano Berberako hainbat ondartzetan hegazkinaren pieza batzuk agertu ziren. Mozambike inguruan, baina bidaiarien arrastorik ez zegoen. Oraindik ez dago zehaztuta zergatik desagertu zen hegazkina. Batzuek diote akats tekniko batengatik izan zela. Beste batzuk, akaso, gizakiak eragindako interbentzioaren batengatik. Abiazio modernoko misterio handienetariko bat izan dau. Galdera da, sekula jakingo aldugu zer gertatu zen. Joan behar dut urrengo oporretan, jakin mina dut zer giro egoten da, rantxeroekin hango tabernetan. Hegazkin batetik beste batera akordoi eskuan Kasiano aipatu beharra dugu. Gaurko egunez zendu zen Kasiano Ibarguren Bolinaga 2002an. Euskal soinujole ospetsua izan zen, Lizartzako itxua ez izenarekin ere ezaguna. Gaztetan izandako istripu baten ondorioz itxu geratu zen eta ondoren ikasi zuen soinua jotzen, akordoi handia zehazki. Erromeria eta esteietan jotzen hasi zen, baina gero bere kantu propioak sortzeari ekin zion, arrakasta handiz gainera. 1986an atera zuen lehen diskoa, Itxasontzi batean deitua, eta horko bi kantak guztiz herrigoi bihurtu dira. Itxasontzi baten eta zorionak. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora, nadamate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herriko beste musikari oso ezagun bat ere zoriondu beharratugu gaur, Alex Ubago. Hori da, gaurko egunez jaio zen Alex Ubago gipuzkoar abeslari eta konpositorea. 19 urterekin bakarrik hasi zen bere lehenengo kantuak grabatzen, eta 2001an atera zuen bere lehenengo albuna. Ke pidestu? Gure inguruan pop musika estilo landu duen ezagunenetariko izango da ziurrenik, hainbat sari jaso ditu horien artean urrezko eta platinozko diskak, baita Latin Grammietarako errekonozimendua ere. Bereziki ezaguna da Amaia Monterorekin egin zuen Sin miedo a nada abestia. Zorionak, Ubago! Zorionak! Hasta que el sol aparezca, me voy perdiendo en tu aroma, me voy perdiendo en tus labios que se acercan susurrando palabras que llegan a este pobre corazón. Voy
voy sintiendo el fuego en mi interior. Me muero por conocerte, saber qué es lo que piensas, abrir todas tus puertas y vencer esas tormentas que nos quieran abatir, centrar en tus ojos mi mirada. Eta gaurko egunez jaio zen Amerikako Estatu Batuetako pertsonari ospetsuenetariko bat, Oprah Winfrey. Komunikabide jabea, talk showetako aurkezlea, aktorea, ekoizlea eta filantropoa da. Bere The Oprah Winfrey Show saioarengatik da ezaguna. Mota horretako saioen artean historia osoan baloraziorik onena jaso duena baita. Chicagotik emititzen zuten 1986tik 2011 bitarte. Komunikabide guztietako erregina ez izenarekin afroamerikarrik aberatsena da, Amerikako Estatu Batuetako historiako filantropista beltzik handiena, eta Ipar Amerikako multibilioidun beltz bakarra, munduko emakumerik influentena dela aipatzen da hainbat sailkapenetan. Pobrezian jaio zen Mississippin eta txikitan eta nerabezaroan sexualki abusatua izan zela salatu du. 14 urterekin haurdun gelditu zen, baina semea jaio berritan hiltzen. Tennesseera joan zen bizitzera eta bertan 19 urterekin tokiko telebista bateko gaueko saioan laguntzaile gisa hasi zen. Eta hortik aurrera jakina dugu gertatutakoa. 20. mendeko hainbat tabu apurtu zituela aipatu du Yaleko ikerketa batek, adibidez, LGTBQ+ komunitatea mainstream bilakatzea. Mitu mugimenduko ekintzailetako bat ere bada. 2018an Urrezko Globoen ekitaldian egindako eskuartzarekin publikoa zutik jarri zuen txalo artean. Up to the stage came the most elegant man. Nire eskerona adirazi nahi diet urteetako tratu txarrak eta erasoak jasan dituzten emakume guztiei. Zeren nire amak bezala, elikatzeko aurrak, ordaintzeko fakturak eta bete beharreko ametsak zituzten. Beraz, hau ikusten ari diren neska guztiak horizontean egun berri bat dagoela jakin dezatela. A kid watching from the cheap seats as my mom came through the door, bone tired from cleaning other people's houses. But all I can do is quote and say that the explanation in Sydney's performance in Lilies of the Field, amen, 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 amen. In 1982, Sydney received the Cecil B. DeMille Award right here at the Golden Globes. Eta Urrezko Globoi aipamena eginez ez dugu globoan egan egingo, bizikletan baizik, 1983an 4 kategorietan irabazle izan zen E.T. edo E.T. The Extraterrestrial pelikula mitikoaren estreinua izan zen gaurko egunez, Los Angelesen 1982an euria egin du. Steven Spielberg zuzendari ospetsuaren pelikula historiako filmik ezagunenetarikoa bilakatu da, klasiko bat. 1983 urtera arte takila denak apurtu zituen Jurassic Parken estreinura arte salduena izan zelarik. Estralurtarren gaia lantzeaz gain, Spielbergen pelikulak laguntasuna ere lantzen du noski. Heldu egitearen prozesua eta E.T. eta Elliot protagonistaren bizitzek bat egiten dutenean, elkarrengatik horren urrunez gaudela erakusten digute. Tira, utziko diazue azken datu esaten, gaurko egunez, 1585an, hortik bai egin duela euria, estreinatu zen William Shakespearen Romeo eta Julietaren antzeslana, Londresen. The most excellent and lamentable tragedy of Romeo and Juliet, Shakespeare antzerkigile ingelesak idatzitako tragedia ospetsua da. Guztiok ezagutzen dugu ezta? Elkarren aurka liskar bizian diharduten Italiako bi familia nobeletako, Montesco eta Capuleto, seme eta alaba banaren arteko amodioa kontatzen duena. Historia romantiko bezala hartu izan da mendi guzti hauetan, baina tira, 3 egun iraun eta 6 hildako eragin zituen 12 eta 17 urteko gaztetxoen harremana kontatzen du. Akaso erreferenteak aldatu beharko ditugu? Akaso. Nik uste dute galdietatik jetxi eta berriz lurreratzeko unea iritsi zaigula, ezta?
Agian, badaude beste modu batzuk egan egiteko eta hau astera doa. Begira, hasteko Josune Belez de Mendizabalekin hasiko dugu saioa, baina oraindik ez digu kontatu zertaz hariko den. Zerraroa. Doinuetatik aratago tarte ere izango dugu Gartxet Unzain Letunarekin. Eta Bide Lapurrak taldea ere etorriko da gurean elkarrizketa guztiko berri baten eskaintzera. Aizu entzuleok, Urtarrilako 29 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete, egunon! Zuekin entzuleok, Julen Goiketxe Orbegozo, gaur ere gurean, baita zuei ere. Zuekin entzuleok, Goiuri ezei zarandia, egunon? Gaur ere gurean, bai. Gaur ere gurean? Gaur ere gurean. Ja laizter ostira da, Goiuri. Abai? Antarak etxera. Eso, eta laizter turra esan tunatu gorkak. Laizter turra. Eta laizter gabonak. Laizter gabonak. Gabonak utzi pakean gabonak pixut. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 900 eta 9 du, goiza dagoeneko, goizeko 10 eta laurden ondo pasata Urtarrileko 29 ditu, gu hiru, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan ongi etorri, naiz irratien zarete, bigarren kafean. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir. ¿A dónde? Un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir. Eta egunero bezala guk maite duten tartearekin egiten dio lekua gaurko irratsaio honen hasierari, edo irratsaioa abiatzen dugu, zegiz esaldi arraro sortzen saiatu nahi zen, guk egunero abiatzen dugu bigarren kafea sarrerarekin eta ondoren maite dutekin. Julen Goiketxe Orbegozo, zein da zure gaurko maite duta? Begira, maite dut, askotan esaten didazue, oso birgo naizela eta horrelako gauzak esaten dizkidazue. Eta tigrea zeharo. Tigrea ere bai, hori ere bai. Eta oso kuadrikulatua garela, birgoak eta ez dakiz zer, eta gauzak prebizio askorekin antolatzea gustatzen zaigula, eta horrelako gauzak entzun behar izaten ditugu, eta da, birgo izateak, burua uste asko eragiten du, ze ustez gaizki antolatuta dauden gauzak ero ondo ateratzen dira, esaten duzu zergatik hartu ditunik horrelako estuasunak jakinak ero ondo aterako zela, baina dira horrelakoak gara, baina aldi berean antolaketan denbora asko pasa eta izerdi asko botata gero ondo ateratzen diren gauzek ere, zentzu ematen diote, egiten duzun lan horri, hartzen dituzun ardura guztiei eta pasatzen dituzun, eta askotan beharrezkoak ez diren estutasun guztiei. Beraz hori da maite duena, zerbaiti denbora eskaintzen diozunean, antolaketa asko eskaintzen diozunean, eta ordu asko eskaintzen diozunean, gero ondo ateratzen denean, eragiten dizun satisfazio hori. Guri gustatzen zaigu zuk birgo izatea, Bai, Bai. Baiet? Ez dut nik horrela kontrarakorik ez dut esan, Esan dutan bakarra izan da, esaten didazuela askotan, oso birgo naizela. Eta horregatik. Nik egia esan ez dakito ni buruz, Julen, baina baina esan zuten oso birgo zinela eta horrekin geratu zara eta aurrera. Bai. Eta ala bada, pues ala da. Eta zu oso Gemini zara, Hori ere esaten didate. Zer Geminisak nolako dira?
Eski, okerrena da Geminisen inguruan ez dagoela horrelako gauza txukunik esaterik. Ez da, antolatu, bipolarrak gara, Geminisek. Gezurtiak. Barkatu? Bipolar. Gezurtiak ez esaten horoskopoak. Orduan hori berezkoa daukazu eta ez horoskopoaren gatik. Baina, doako tasunez erasotzen ari zaidan. Bai, Geminisek dira gezurtiak. La bankada. Bai. A ber, gustatzen zaie konzentratzea. Ez, kostatzen zaie konzentratzea. Ondo. Ados. Irakurtzea gustoko dute, iraganean. Gaur egun oso soziableak dira. Ados. Bai. Gustatzen zaie komunikazio ona izatea. Bai. Vale? Ez zaie gustatzen ezer egin gabe egotea edo desokupatuta egotea. Ados. Errez eramaten uzten dira. Batzutan. Ez dute onartzen, ez zaie gustatzen modu txarrean hitz egitean norbaitek edo. Hemen itzulpenari naiz, Es que depende nun irakurtzen duzun. Bizitza estilo oso bariatua dute, konversaziona dute eta bidaiatzea oso gustoko dute. Noski. Hori guztia badaukanik. Gauza txarrak falta dira hemen. Bale, hemen daude. Azkar aspertzen dira. Ados. Egia da. Eta beraz ondorioz daukate tendentzia bat, pixka bat, azkar xamar desanimatzeko. Eta hori egia da. Zertxo bait gezurtiak. Zirriparra atera zaion, hori erakutsi hori. Hemen jartzen du, lehenengoa. Jartzen du. Bai. Bai, deskonfiatuak eta kontradiktorios. Hori dena jartzen du. Besterik gabe. Nik ez nuen hemen gudaga sortu nahi, Baina sortu duzu. Arrotzik ezkantartea denak hilara bere. Baina maite dut biditut. Lehenengoan maite dut bidaietan banda sonora bat izatea, eta banda sonora hori oso kontrastatua denean. Eta nire banda sonoran egon dira parez pare Bad Bunnyren Kafe Irron, eta Mikel Urdangarinen Izurik ez gehiago kantu hau. Ez gara izango. Baina nahiko eklektikoa da kombinazioa. Bad Bunny eta Mikel Urdangari nola rankingan topi biltzea, erakusten du Geminisek igual bipolar xamarrak bagarela. Ez? Bai, estatzen ari zara beraz, konfirmatzen ari zara. Bai. Ez dira kasuarik egingo jurik, baina bai. Urrezko kaiolan baino antxerai gaituzte baina ez gara bertan izango. Baina badut gehiagorik eta gero kontatuko dizuet. Zein da zure maite dutago, Juri? Nere maite duta da, pentsatu duela, orain modan dago dena ospatzea, ez? Ezkontzen balin bazara, ospakizuna egin behar duzu. Urte betetzetan, ospakizuna egin behar duzu. Bueno, behar duzu ez, baina modan dagoela gauzak ospatzea. Orain dibortzio festak ere egiten dira. Hau da, ezkontzen zarenean ospatzen balin baduzu, dibortziatzen zarenean ere, horixe, festa bat. Orduan nik pentsatu dut mudantza festa egin behar dudala. Ara? Ze etxez aldatzekotan nago, eta pentsatu dut egingo dudala, baina gaina diseinu polit bat, gonbidapena bidaliko dio dela jendeari, eta gara, zuri ezkontza bateko gonbidapena bidaltzen dizutenean, ez egiten duzu, joan ezkontzara. Nik egingo dut mudantzako gonbidapena diseinu eder batekin prestatu, eta bidali nire inguruko Inigo Julen iritsiko zeizue, eta ezingo duzue ez eskurik eman, eta mudantza festara etorri... Mudantza festaren ekitaldietako bat edo programaren parte eta armairuak eta sofak mugitza etxetik. Ez dago besterik. Jarriko duen gauza bakarra izan da, zamalanak, astolana, jarri hau, muitxu hau, eta jendu beste eta jetxi ura. Baina gero... Baina gu mandozara baino eskorra batzuk, eta mando gaztea baino fuerte bokez, baina modatu batzuk. Hortxe biliko baitu. Baina gero zizkamizka... Hortariko zizkamizkak. Jatekoa eskeniko dizuet. Izango ditu, ikamikak, altzariak nola eutxi eta nola eraman, eta gero zizkamizkak. Noski. Pero nik maite dut dena ospakizun biakatzea. Mudantza ere ospakizun bihurtuko dut. Nola izatea, deitu berriz eta etorriko gara, zuk deitu da, jongo gara. Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde, egunon? Egunon, harrapatu nauzue. Anintzen, oraindikan, esnatzen.
Ze nahi duzue kontatzea? Nere maite duta? Bueno, presio igualean, bai. Bale, kaixo, Inigo Asensio? Eixo. Bide, aspaldiko, bueltatu zara, nekien ja holograma bat zinen, edo zer. Baina, bueno, ikusten zaitut ondo, ez? Bai. Aterrizatu xamar esango genuke. Bueno, Bai, ondo. Duzuk aitzakiarekin. Nik aitzakirik ez eta aterrizatu gabe gaur, pixka lotinago, ez dakit hegoaizeak eragina izan duen edo. Eta, bueno, denbora egiten ari naiz pixkat bertsolari egiten duten moduan, ea zerbait buratzen zaidan maite duta kontatzeko, baina ez da kasua. Nik badaukat maite dut eza. Ez dut maite, pentsa, Donald Trumpen gauzen artean gauza asko daude gorrotatzeko, eta gauza serioak ere bai, ikusi ditugu azken egunetan, Kolonbiara bueltan iritsi diren venezolarren deportazioak, umeak eskuburdina jarrita nola iritsi diren, inungo deliturik eta arazo legalik ez daukan jendea, Brasilera nola iritsi diren urteak estatuatutan zeramatzan jendeak eta bar. Bueno, uste dute, hau kontatzen hasita, ez duela batere maite estatu batuetan eta hain gertutik azken bilabete hauetan jarraitu dudan krisi migratorioaren bueltan gertatzen ari den estatu batuetako politika hori. Baina, beraien handitasun horretan, Mexikoko golkoari estatu batuetan Amerikako golkoa deitu nahi izate horrek, sumindu, beti izaten dut brometan, Euskal Mexikarra naizela, nire bigarren aberria Mexiko dela, badakiten nire lagun Mexikarrek, eta Mexikoko golkoari izena kendu izana, iruditzen ja, ez dakit, inozokerien artean inozuena, ez? Gauza serioak badaude noski, eta politika migratorio horiek erabat gaitzesgarriak dira, baina gero ja horrelako tontakerietan sartzea, gauza oso xelebra iruditzen zait, eta ez dakit zenbat iraungo duen Trumpen, enajenazio mental honek, espero dute urtetako kontua ez izatea, baina momentuz hasi gara pairatzen Trumpismoaren bigarren aroa, eta bigarren aroa lehenengo baino gogorragoa izaten ari da, gaurkoztik. Hau esan da, Josune, zure maite duta. Bai, denbora eman diazu eskerrek asko Inigo, eta, bueno, erabat ados, zuk esan duzun maite dut eza horrekin. Nik esate dizuet beti maite dut ezarik ez duala egin, orain artean, saiatzen naizelako, bueno, pues horri heltzen, ez? Zuen proposamen horri heltzen, oso polita iruditzen zaidana, bide batez, eta, bueno, egunero ez gaude, sasoi berean, baina, begira, nik hemen eskuan, oraintxe hortan dudana, batek ikusiko du, da pote bat, kristalezkoa, barruan lurra dauka, eta erdian landatu dut osto bat. Sin más, beste egunean aurreko astean bai, lagun batek esan zian behitu berak zeukan, landare osoa, eta ostotxo hau zegoen jausteke, eta esan nion, nik eraman gutu etxea eta landatuko dut, eta esan zian, ez du irango. Ez da horrela egiten Josune. Zeba, ez? Ni konfiantza daukat eta gertatu izan zaite, osto batetik gero ja ateatzea landare osoa. Eta hementxe dago, ipini dut maitasun handiz, eta ea gogoratzen dugun urtarrilean hasita landatuta sustrairi gabe, bakarrik ostoa. Nik ez dakit zenolako gero garatzeko aukera izango den edo ez, baina nik egunero begiratzen dut, ureztatzen dut, eguzkitan ere egiten dut olan hemen nire bulego improvisatu honetan eguzkia sartzen denean, eta pentsatzen dut benetan biziko dela eta hazi ere egingo dela. Beraz, nire maite duta, pues ez dakit fedea, inozokeria edo zer den, baina nik lore honetan sinesten dut. Ea hemendik gure bigarren kaferen txiribuelta hau amaitu bitartean, ekainan edo ez dakit noizan oiden,